Uharteko ur deposituaren ondoan gaude eta hemen mahai gainean edo azaleratuko dizuet zein diren hemen burutu diren bi proiektuak, batean osasuna eta uraren ingurukoa eta bestea energia eta argindarra sortzearen proiektua. Biak ala biak bai mitigazioan edo gure inguruan egokitzapeneko lanean lagunduko dute eta horrez gain harro eta gustora sentitzeko proiektuak dira guretzat. Ur instalazio batzuk berritu behar ziren eta zegoen maldagatik eta lertzen hasi ziren eta noiz nahi berritu behar zen. Pentsatu genuen malda horrek eman zezakela aukera bat energia sortzeko. Gutxi gora bera, 35, 50 etxebizitzaren inguruko argiteri publikoa hornitzen du, igerilekutako instalazioak hornituko ditu. Nik uste dut, 25 kilobatio horiek sortuko dituztenak turbinak eta eguzki plakak hor lagunduko dute gure faktura elektrikoa eta gure menpekotasuna gutxitzen eta aurreratzen diru hori. Horrekin lortzen den mitigazioa edo gutxitzea, CO2 isurien gutxitzea izan dezake 80-100 tona urteko. Eta beste alde, ekonomikoki ere, 20.000 euroko aurrezpena sortuko luke urtean udalerriarentzat edo zeinentzat, jakina.